Gipuzkoako Erlezaina Elkarteak ikusirik barroak erlauntzetan egiten duen eragina ezinbesteko ikusten dugu barroa tasa maila neurtu beharra eta urtean zehar tasa hau baju mantentzea. Horregatik bideo prestatu dugu eta bertan ikusiko duzu nola egin neurketak eta azido oxalikoa umerik gabeko egoeratan nola aplikatu. Barroak erlauntzan duen prozesua pixkatu ulertzeko bere bizizikloa azalduko dugu. Operkulatzeko zorian dagoen abaraska batera sartzen da barroa, 8. egunean, eta segituan erle larbaz elikatzen hasten da. 11. egunean jarriko du bere lehenengo arrautza, arra izango dena. Eta hortik aurrera 5-6 arrautza jarri ditzake. Gutxi gora bera 30 orduro arrautza bat jarri dezake. Ondoren jarriko dituen arrautza horiek guztiak emeak izango dira. Barroa arra horrek, barroa emeak ernalduko ditu. Erle langilearen kasuan 21. egunean jaiotzen dena edo erlemandoaren kasuan 24. egunean jaiotzen denean, barroa ere abaraskatik aterako da. Barroa arrak eta ernaldu gabeko barroak hil egiten dira. Erle langileen abarasketan 3 barroa ernari sor daitezke. Erlemanduen kasuetan 5. Erlemanduen abaraskak 8 aldiz gehiago parasitatzen dituzte. Oso garrantzitsua da urtea barroa maila bajuarekin hastea. Grafika honetan ikus dezakezue erlea eta barroaren populazio hazkunde kurbak. Urtea barroa maila bajuarekin hasten dugu, baina udazkenerako barroa maila tasa oso altua da. Erle populazioa beruntz dijoan heinean. Nekez gaindituko du erlauntza batek barroa tasa maila hau. Arbelean ikusi dugun bezala, barroa operkulatutako gelaisken barruan garatzen da. Izan daiteke, erlauntzan daukagun barroaren 85% operkulatutako gelaisken barruan aurkitzen dela. Beraz, aplikatzen ditugun tratamentuak ez dute barruan dagoen barroaren gain eraginik. Baliatu beharko genuke umerik gabeko egoera bat oxalikoa aplikatu ahal izateko. Oxaliko aplikatu ahal izateko aurkitu behar dugu erlauntzan umerik gabeko egoera bat. 2 aukera izan ditzazkegu egoera hori topatzeko. Batetik, naturalki, erreginak erruteari uzten diolako azaroa abendua inguruan, eta bestetik, gu geuk provokatuta. Egin dezakeguna da erregina aurkitu eta kaiolatu. 28 bat egunez, kaiolatuta aurkitzen badugu, bertan dagoen ume guztia jaioko da, eta beraz, barroa guztia kanpoan aurkituko da. Badira beste egoera konkretu batzuk, non egoera hori ere ematen den. Batetik, nukleoa egiten dugunen erregina ernaldu eta 5. egunean errauten hasi eta 5. egunean, gutxi gora bera, pakete bat erosten dugunean eta erregina erruten hasi eta 5. egunera, edo erlekume bat jasotzen dugunean eta erruten hasi eta 5 egun bitarte horretan. Barroaren kontaketa egiteko, barroa tasa neurtzeko, erabili ditzazkegun 3 metodo desberdin. Batean erabiliko dugu azukrea, glas azukrea edo azukar rautxan deitzen dana. Bestea erabiliko dugu CO2, erleak lokartuz kontatuko ditugun barroak. Eta 3. metodo bat izan daiteke alkohola erabiliaz. 3 kasuetan egingo duguna da neurtu hartzen ditugun erle kopurua. Erleak potetxoan sartu, pixatu egingo dugu eta pixuaren bitartez jakingo dugu zenbat erle ditugun. 30 gramo hartu balin baditugu, gramuko 10 erle dianez, izango genituzke 300 erle. Behin barroako erleetan daukagun barroa kopurua kontatu dugunean, honako hemen azaltzen zaizuen formula honen bitartez, kalkulatu ahal izango dugu barroa tasa 100-kotan. Erleak hartzen ari naiz, kontuan izan behar da ez dugula erregina hartu behar. Erleak pixatuko ditugu, 36 gramu pixatzen du, beraz ditut 360 erle. Potoan sartu, azukrea gehituko diet eta nahastuko ditut. Momentu honetan barroa askatuko da erletik eta hor potean egongo da.
Metodo honen bitartez, erleak ez dira hiltzen. Astinduz eduki ondoren, azukrea eta erlea bereiziko ditugu. Eta bota dezakegu azukrea uretara. Kasu honetan argi ikusten da, uretan bi barroa daudela. Beraz, esan dezakegu 360 erletan, 36 gramutan, bi barroa ditugula. Azukrearen proba hau erabiltzen badegu, erabili ditugun erleak, berriro erlauntzara itzuli ditzazkegu. Erleak azukrez beteta daude, baina bere erlauntzak idea garbituko dituzte. Hartuko ditu 300 gramo erle, gutxi gora bera. Kontuan izan behar da hemen ere ez dugula erregina hartzen. Erleak pixatuko ditugu. Ikus dezakegu 33 gramo, beraz ditut 330 erle. 330 erle horiek potetxo batean sartuko ditut. Eta CO2 aplikatuko diot. Bizikleten gurpila pustutzeko boteioiak erabiliz. 10 segunduz CO2 aplikatuta, erleak lokartu egingo dira. Erleak lo daude, eta barroa erletatik askatuko da. Orain 21 segunduz astindu, lehen azukrearekin bezala. Hogei segundu ondoren, beko tapan, ikus daitezke 3 barroa. Beraz, lehen aplikatu dugun formula bera aplikatuz, 33 gramutan 330 erle eta 3 barroa. 100 inguru. Azukrearen kasuan bezala, erle hauek, lokartuta ditugun erle hauek, ez dira hilko, sartuko ditugu erlauntzara berriro. Hemen ere, 30 gramo erle kopuru hartuko dugu. Kasu honetan hartu ditugun erle kopurua, pixatu, 32 gramo ematen dit, beraz ditut 320 erle. 320 erle hauek alkoholetara sartu eta alkoholetan itxoko dira. Hildako erle horiek alkoholetatik bananduko ditugu. Hemen ikusi dezakegu azpian, 320 erle horietan, zenbat barroa atera diren. Eta kasu honetan ditugu, aurre ikusi zitekeen bezala, erlauntza handiagoa, 8 barroa. Beraz, 3ko erregela aplikatuz, 8 barroa 320 erletan, 160tik gertu dabil. Kasu honetan, infestazio maila altuagoa da beste kasuetan baino. Eta tratatzeko beharko genuke. Metodorik errexena izan daitekeena, azido oxaliko tirak erlauntzan, tratamentu konbentzionala bezala erabiltzea da. Bigarren tratamentu hau izango litzateke azido oxaliko sublimatua eta era desberdinetara aplikatu dezakegu. Barroxaren bitartez 12 voltioko bateria batera konektatuta, 220 voltiotara konektatuta dijoan sublimadore hau, edo beste bateriadun bat ere bada. Eta importantea da, azido oxaliko sublimatua erabiltzen dugun guztietan, arnasbideak ondo babestea. Azido organiko bat da, eta arnasbideetan kalte handiak sortzen ditu. Hirugarren metodo bat izan daiteke, azido oxaliko likidoa goteo bitartez. Erleen gainean azido oxalikoa botako dugu tantaka. Eta laugarren metodo bat izan daiteke azido oxalikoa likidoan ere bai, baina spray moduan aplikatua. Erlauntza honi, ia umerik ez duen erlauntza honi, kalestriptirak jarriko dizkiogu.
Tira hauek eraginkorrak izango dira ume gutxi eta erlea mugimenduan baldin badago. Tirak aplikatzeko elkartzen duten babesa kendu. Erlea dagoen kuadroak begiratu behar dira. Eta bi kuadro artean, erlea dagoen bi kuadro artean sartu. Erlauntza bakoitzeko bi tira eta nukleorako tira bakarra. Kasu honetan tratamentua 6 astez egon beharko du jarrita. 6 aste barru, etorri eta tirak kenduko dizkiogu. Barrosa erabiliko bagenu, 12 voltioko bateria konektatuta. 2 gramo oxaliko jarriko genituzke bandejatxoan. Erlauntzara pikeratik sartu, pikera itxi, eta bateria konektatuko genuke. Horrela egon beharko litzateke 2 minutu eta erdi konektatuta azido oxalikoa sublimatu arte. 2 minutu eta erdi ondoren bateria deskonektatu eta beste 2 minutu eta erdi utziko genuke azido oxaliko guztia sublimatu arte. 2 minutu eta erdi beranduago, ja 5 minututara, barrosa aterako genuke eta pikera itxita utziko genuke beste 10 minutuz. Oraingoan sublimosa erabiliko dugu, azido oxalikoa sublimatzeko. Kasu honetan aparatu hau 220 voltiotara konektatuta dijoa eta normalean zaila da erlategi batean 220 voltiotako erlategi konexio bat izatea, erabili dezakegu generadore bat edo badade bateria dunak ere. Azalpenak emateko azido oxalikoa erabili gabe egingo dut, esan dugun bezala arnasbideak babestu behar baitira. 2 gramo azido oxaliko botako ditugu bandejatxo honetara, eta bandejatxo hau jarriko diogu tapa bezala, tapa moduan aparatuari. Eta aparatua sartuko dugu erlauntzan barruan. Arnasbideak babestuz, sistema honek dituen abantaiak nabariak dira, ez da erlauntza iriki behar eta segituan egiten da. Oso eraginkorra da umerik gabeko, adibidez, neguko parada natural horretan. Aplikatzeko garaian, komeni da 3 aldiz aplikatzea 48 orduko tartearekin eta bakoitzean 2 aldiz. Hau da, erlauntza guztiak pasako ditut behin aplikatuz, eta bigarren buelta bat egingo dut, bigarren aplikazio bat emanez. Horrela lortuko detena da, bigarren aldi horretan erlea mugimenduan egotea. Tratamentu hau prestatzeko, erabiliko duguna da 28 gramo azido oxaliko hautsean eta litro bat ur destilatu. Hor ditugu 28 gramo azido oxaliko hautsen eta gehituko diogu litro bat ur destilatu. Guztia nahastu eta erabiltzeko prest. Bueno, kasu honetan aplikatuko diogu prestatu dugun azido oxaliko diluitu hori nukleo honi. Orain dela gutxi hartu dugun erlekume bat da, eta erregina jartzen hasi berria dago. Oraindik umea operkulatu gabe du. Beraz, aukera polita da azido oxaliko bat aplikatzeko. Tratamentu honek dauken gauzarik txarrenetako bat da erlauntza guztia eta kuadro guztiak atera behar ditugula. Erlauntza iriki behar dela. Beraz, neguan aplikatzeko, eguraldi txarrakin eta aplikatzeko ez da oso tratamentu
egokia. Aplikatzeko modua, zuzenean erleei bota beharrean, espraia, zerura botako dugu, pare bat aldiz, eta erlea espraiarekin bustiko dugu. Horrela, kuadro guztiekin. Tratamentu honekin ere, komeni da arnasbideak babestea, edo kontu izatea. Erlauntza honi egingo diogun tratamentua izango da goteo bitartezko azido oxalikoan aplikazioa. Horretarako baditugu merkatuan prestaturik datozen produktuak. Etxean egin nahiko bagenu, nahasketa izan beharko litzateke 10-100. Hau da, 10 gramu azido oxaliko, 100 mililitro ur eta 100 gramu azukre. Bai? 10-100 portzentaian. Nahasketa prestatuak izaten dira, eta erabiliko duguna da xiringa moduko bat, berak dosifikatzen digu aplikatu beharrekoa. Hau oso eraginkorra litzateke, umerik legokeen tarteren batean. Hemen ikusi dezakezue erlea dago tarte honetan, honetan eta honetan. Beraz, aplikatu beharko ditugu 30 mililitro. Sei kuadro tarte, 30 mililitro azido oxaliko. Aplikazio hau erabiltzen da behin bakarrik. Behin aplikatu eta nahiko. Kontuan izan, hemen ikusi ditugun tratamentu guztiak erlei kalte egiten diela eta kontu handiz aplikatu behar direla. Eta bestalde garrantzitsua dela, behin tratamentuak aplikatu ondoren, astebetera edo, barroa tasan neurketa egitea. Jakiteko aplikatu dugun tratamentua eraginkorra izan den edo ez.